Bueno, eta tarte honegaz pixkat jarraitzeko, gugan etorri die Maria Pita Kristina, pixkat auren esperientzia kontetan. Opa neskak. Hola, Arratsaldeon. Arratsaldeon neskak. Eta badakizuenez, tarte barri bat estrenatu dugu, eta bertan neskagaz, isorotako neskagaz, hileko iburuz gabiz berbetan. Eta horretarako ekarri dugu zuei bebai ona badetxera, zuek be zuen bizipena kontetako. Eta pixkat gure dugu hasi, pixkat kontrasti egiten. Zelan bizitzen zen lehen, ez? Zuei etorri heldu jatzu denien hileku, eta zelan bizitzen den oin. Zer kontraste ikusten da zuen zuek? Bueno, gu kontako txuau geurie, zelan ikusten da noin, bagero entzuten da benak ikusiko deu desberdintasune beretik. Bai. Egiz izan, ez dakit oin jakitun egoten dien edo ez, baina nik eukina benien lehenengo hileku ez neban jakin askorik. Bueno, banek izen hilekue egongo zala edo zeo zer, nire lagun baten aizta sarrau erit entzuniko komertazinu eskolan. Zeran hileku eukia bien da, holako zeo zer, baina askorik ez. Nik etxien ezebez. Da nire aizta sarrau esan, baina, klaro, arepe, eskutuenero, zeini baino lagurte sarrau da arepe eskutuenero hileku itxura denez eitxaben, zeni, enek izen. Eta bai eukin gendun handerino bat, pizkat, arek azaltzen dozkun ikastolan, neskak, zer, da gero, arek pizkat, baina heldu jaten nien 11 urtein barri, bueno, aiztienak horrikan jonitzen esaten, odola deketela nik eta ber zer. Eta zer gan, ez da? Nanos konturaztu zinen, nun egon zinen, oien edo? Ke zerran, sospalak ekarten amari zestuaz, lehen ikastolati bostetan urten, herri eskolatik, urten bostetan da lehenengoko bierra, aitek esatozten. Berizin dijan orduko, amari zerratik ekarri zestokada sospala. Bai. Da, haitxe, sospala eta karretan haitxe. Ani gerritzezu? Aiba, laustoni, zer dekeni? Zikine. Claro. Odola. Da, aiztiana, ez kontaba amari, deket odola. A ber, Bai, bueno, niri pasasia, ni oien nauela, akordetan azogetik altzetako deituztien, haitek, altzau ordu eta ez dakiz zelan izin zan, azte buru izin zala uste. Eta jagin nintzen ninogetik, kamisoie zikin jute. Da haitek ez usten. Ze paso jatzu hor odola dekozu, karo. Ez dutu nintzen pio bat, baina joen amagana ezaiuzu amari, odola dekozule, granuen bat edo, akortanaz. Eza uste maite, granuen bat edo. Bai, hori zenzan haiten diskulpie, ez esateko. Orduen, joen zeitez amagana ezaiuzu amari. Ta, klaro, ikusina benien asko zala, negarrezazin nintzen, ez dutu nintzen, dezusten amak normala zalan, eska guztizik eukitea biela, ez dutzeko, garbitu, da orduen gurien baserrien urip esan egon ez dutxarik, ez iturrien urip ez fregaderan da errekatik ekarten gendu zen baldietan, edo iturritik eratekue, eta garbitzeko errekatik. Da balde zabalien bota ure, garbitu, akortanaz, konpresa batzuk moztezan, telaskoek. Orduen deintze ziren painuek. Painuek. Deitzen ziren. Ez hausten, ipini hau, painu hau, bragien ganien, eta zera altzeo bragia? Beien, azpizkik. Ni ganien, bragien, barruen. Hori. Eta ipini, eta bustitzen jatzu zenien, mongotza zontxe gehiago, eta basegintzen duzu nien, barriro ipini, jori garbitu egin. Claro, telasko ezien, ez da? Telasko ezien. Bueno, teli bariko lako... Toalla Toalla antzerako, sendotxu hau ezin. Felpa, Kristina, eta josik ezelan egoten ziren, niko goratzenaz, 21 zentimetroko luzera, da 12-14 erortxe zabalera. Baina erdizen puntatan, eukitia bi esan, bi aletxa ero, da handik, gero Kordoba pasetan genuen.
osea, ez jausteko ero sujetetako nik bintxete, pasauan nik eta gero gerritik zinturo moduen lotutak, claro, sujetu hau, ero salto iteko, ero dana iteko. Ez dut ezetu hori. Ez dut ezetu hori, baina idea ona da. Ez dut gero zizek neuk esan, dori ama josten aitea bela, bai? Olako fibra berezi bateko esienak horatzen az, azultxuek eta holan. Bai, eta olako, holan joen zan lehenengoko egune. Danak eukiten badabez, jazta. Bai. Niri behoize gero izazten aizik, lasai. Amari, amak ez dut zuen ezer, amapadaki. Da, bueno, joan ginen amagana eta zerata. Bale, ala, venga, garbitu. Ebili biosuz behitu, holan esplikosten da. Hori da nortekiu, andrak danak eukin bidugu horik, bueno, emosten beren esplikazio, ez? Baina, klaro, ordurarte etxien tutipez, Ez. Irak, nik horregaitik gogoratzen abene, eta maitena bene handerinuen justi. Ze neskari erakutsi oskun pilo bat, jakitu negon zan baserri inguruen, amak eta denborari pese, hortuen, ez dakin eta haiek ipintxosku zen detailiek eta gauzak eta konversazio atara, erakusteko neskak, mutilek, zerdekien da talda, korputzeri buruz da, arisek bestelan, tutipez, Ez da tabu, ez da? Tabu, Bai. Existitan badabez. Claro. Existitan badabez. De repente heldu eta zer da, hau. Eze jakimari. Eta amari eta hola niño zerrapatute eso zer, ez? Ez. Horrek izaten zi, horrik biztan betzien egoten. Palankana baten, katxarra baten, aiztienak, claro, gero konturatu nintzen, ez? Beratzen ero pizkat lehenengo olako katxarro baten uregaz ero lehenengo biguntzen, jaboien. Biguntzen da, bai. Da, klaro, gero eskeite ikusten abezan haupe bai kakuen, baina zer ziren bez. Klaro. Baina, niri holan zuk esan duzu moduen berezizek ez, toaia atelia felpadunek. Ni peukina basan. Normalak, bai. Normal hauepe, baina lotut eta hori ez, bitu. Bai, klaro, ez ziren mobitzen nahin beste, naite kuleru erunganetik. Baina, bueno, que años aquellos, da gero. Beste guzabat. Eskolara joen, da laguneri, bajatu izate reglie. Da bestik igual zer da hori. Ero batzu jakitu baina. Komenta barik igual ez da? Eze bez, zer da? Da gero oso, batitizek eta bat zelan da. Bueno, que misterio. Baina ez gainon jakiten be, bero nik enaben jakin behintzete, Maria Pilar, harinau, urte bete harinau edo behia, titizek azitxe eukiten dozuzela eta gogortute, eta hori inok ez tozku esan, zer dan pubertadeko denporako. Ez tozku inok esplikau, niri ez behintzete, ez eskolan ez, da nik iseko bat neuken ni baino laurte zarrau esan. Baina, eta titizek haundizek, a ber, domeketan, noteko titizek haundizek hauek, ikuste, da, eroi izien, amoten nire lagune betikue bat, joder, bainik ez teketitirik. Da, ama gana joeta, ama, nik sujetadora gure dut. Ze Maria Badeko eta nik sujetadora. Sujetadora? Zetarako behar dozu sujetadora? Titirik besteko zuta. Nik sujetadora nahi dut. Da, bere iseko batek, Josiotze zan, sujetador bat, con relleno. Ala, bultu eruteko bera, con relleno. Ada posik. Hombre, seguro. Hombre. Bueno, ignorantzia itzela okin gendun, Bueno, a ber, Pilar, baina beste batzuen irudiz ikusiko aben eta arepen gure zeo zer. Noberak esteko, nahi? Claro. Ni en cambio tapetan ibiltzen itzen. Nibe bai, eskolara holan. Tapetan? Se tron itxostien. Da mutilek, bueno. Ganera, esa desentekuek eta Kristo... Liburu gainean dinozu, ez, Maria? Beti, hola. Zue pestaite igualen gozinuen, ez daki, baina... Ni pintxe bai. Nik ez dut eukin. Baina, bueno... Nik bero inarren bejerzi ondo lotute. Badespadan bejerzi ondo lotute horregaz akortonaz. Ken dixume hori jerzi hori? Bero ikin deute. Ja. Bai. Lotu, kedaino, tapetan. Ez tozu positibo balorau
zure gorputze, Ez. totzu inok esplikau desberdintasunek existitan dienik edo onatinik edo... Bai. Betik, Ez jakine, oin be, asko daue, Bai. Ez, gu- Ni gero akorditan naz, ni neure alabieri espliketako orduen, asasoara llegau zanien eta ni, nintzen espliketan gauza bat ez hausten. Ama, niri holako gauzak ez esan, ze handerinuk ondo esplikeuzko. hori da. Eta hori? Osa, handeniak esplikaute dana. Karo. Ja, Hori da. ja esplikaute. Bai, nik horre hartu namen alako disgustotxo bat, ez da? Ni nau- Azmuen neuken, Claro. Zu kontetako. neuk harreman hori Bai. neuke azteko eta alabi egazte, ama niri holako gauzak ez esplikau, ze handerenuk esplikau eskute. Da, bera, hor, esaben gure harreman hori direturi Bai. nigaz. Neskak ez doaz Bueno, euki. enotzen segidu, ez da badakizu, hori da, helburu da. Bai. Ez que peni ez, gero ez dugu gine sexuen inguruko harremanen konfiantza hori komentetako, ez da? Ni Ja. badakit bera dakizena, gauz asko gaitik, urten da bien elkarrizketak, etxien urten da bien komentarizuek eta erantzunek eta hori, Bai. ni badakit bera suponitando preparaute dauela, eta ez tostela oin gehiago berbaiten dugu lehen Kristina baino. nik ustot, orain be, eskakin asko daula. Bai, seguru. Bueno, Ni a ber, ezako, etxe guztizitan bestak Bai. Ikusten goaz da igual entzunero zera, eta dino, joder, honepe, onino dauz pizkate atzeratute, Bai. Bai. ze gero bizitza berak erakutsi tendozku. Bai, Da zu begor, pizkat bai. bazara, pizkat solizero, badino zuene, ero irakurri, ero tal, Bai. hombre, no beren gorputxe zautzeko. A ber, errekurso hori irakurtina eta gaur egun gehiago dau. Aukera Bai. gehiago dau jakiteko interneten bitartez kuriosidadeko zunedez. Orduen beguk iztegizik erabiltzen genduzen, Oin... Bai. Erderaz. Bai. ¿Qué quiere decir masturbación? Tantxera. Tan a tope. Ya morin eruteko eskolar. Zer, Bai. izen dau esan. Bai. Beste gai bat, beste tau. Gure denporan iztegizek. Nik iztegizek erabiliduaz. Gaur egun internet erabiltzen da horretarako, Hori ez da, da? kuriosidadiak eta Bai. kentzeko. Bai. Gero akortanaz nik zuri pasoiatzun, baina, klaro, ja hilekuek euki arte libre sentitan nintzen, ni edozein olgetako, edozein olgeta klase itxeko, Bai. guztetan jatezan jolas bizizek arboletara igon, mutilek nahi neskak Bai. eskendun bere izten, Bai. mutilek neska Danok. olgetan gendun, dano batera, Bai. futbolien jolasten eban mutilekin, asko olgetako izenaz, iten genduzen lehen ezautzunik, txintxaunek, arbolaganeko gerdama, barreneko gerdama, ondiz hartute, errekagan eraino, aretxe gerdami, gazda, Bai. zer da, hilarak egin neska eta mutilde, ibiltzen ginen. Akortanaz, 12 urte, eta regli eukin jegero, 10 ezausten. Mutilekaz da bakarrik olgetan ezin zara. Kontuz bilia. mutilegaz, ez da? Bai, Claro. bai. Ja. Ezin zara joen mutilekaz olgetan neskakin Neskakin. joen bizarie. Bai. Aldaketa, Ez ez? dozten esan zegaitik. Baina, esan dozu, Ez ne dut pizkate izan sentitzen zinule, baina ez dakizer, zure bizitza esala lehengo askatasunakin. Claro, hori frenau, ja, hasi zan amak ezausten Bai. lehenengo pausuei. Bai, mutilekin ez. Ezatenen barai, baina oin artein bodot, Baina, Kristina, eta hori gauza bat, eta beste tabuak hankak ezilik ez garbitu. Gure txibai, erregliaz, hankak garbitu dutxau, bez, ezin zala dutxau dutxau, bez, eta ezin burue zala garbitu garbitu bez. bez. Hombre, Ez? ez, erregli, moztuten zan. Niri ama konta oste hori dana bai. Bai. Berak bebizite. Bai. Ez dakiten guzurre edo egize da, baina niri hori paso jaten Bai, dutxia ze. ez dakit. Ur fresko da, ni pentsau gote ebai intxatela. Joselako trauma baina, Kristina izaten zan. Joe. Hombre, bai, da moztute, klaro, que bai, ezin dutxau, ezin burue garbitu, ezin hanka garbitu. Maria Pilar, Ai, bala, ostra. Maria Pilar, eta akordetan zara, reglia zegoten baginen, txarri egiten gaino Ez. sasoien, A ber, noteko ez hilekue- tozkoen izten ikutzen okeli eta Ez, venga. txorixuek eta Ez. itxekota. Ez. Joder. Ez, Ja, ez, eta hori? Amaribe, ba... Bai, pregunta sozer- Amari. Esas erritxuaren badau. Ze odolabe,
mosturo iten zana, odolostak iteko Bueno, odolata. hori izan ikia bien. Bai, Guk ez ja. dakigu mozten eta zan edo ez. zelan gatzetan ipinkia esan, bai, urdize eta pernilek eta zera, areri bikutu bestelan okeli istrupio iten da. Bai, hori bai, okin gendu. Esatoskuen, bai, eskendu neiken, hori. Bai. Eta gero... Ez flanik. Flanipez. Bez. Eta... Zer balzan egin? Bai egin zala. Txau, Bai, egin zala. Hainbat gauza. Ni ama magazako hortanaz. Zuk ez ikutu horri, Bai. Zerregli zauz ezta, da Oi, bai, ama. da, ba ez ikutu. Hori dinuzu, Jesus zana baina. Egonaz irakurten, Bai. hainbat kultura desberdinetako. Bai, Kristinak liburu batzuk ekarri dauzena. Bai, liburu Gainean dauz. Hainbeste beste kultura batzutan be badauz horrek, ez ikutu, Bai. ez landa aliolize iteko, ze bai iken da, hainbat gauza topaudaz, bai, kogorra ope bai, guke esan dugu okelien eta be bai, besteleko kultura batzutan be bai. Bueno, nik uste superstizio Bai. kantidade handize dauela hor. Bai, hori da. Bai. Itxura hori. Baina, eta gero, hori zuren zehazo horretan, da gero eskontzen zara, Bai. umeak datoz. Hori. Gero, klaro, reglin osetorriko. Claro, hor be. Eta nik titize mondotziet beti, eta klaro, ez hau tardeta bene, Bai, regli ezta. bagatzen, bai. Eta, klaro, bilur bat azer zanak, bilurre, nosetorriko eta reglie. Gero, noskungo eteri esonek, niri gazte junziatezan, gazte, Zenbat urte gazte? 35. Harinez, Maria. Opera hori nintzen, Vale. kenduztiene matriz eta dana eta hor. Bai. Ja, erregla bari 40 urte daruaz. Baina, hombre, eta gauza bat esan goztuet, zelako liberazioe. Bai. Benetan liberazioe, gizona zeukiteko harremanape, bai, itzelak, baina liberazioa Ja. ikusgarrizko, Claro, claro. Hori ja, jakitun, ez dote umerik eukingo, ze beti bilurraz, itzela liberazioe. Claro. Etxeko, Claro. bilur Harreman bari. sexualak eukiteko. Bueno. Bai, baina hori ja, opera usarielak. Bai. Hori dinionik, da beste batzuk ez, Vale, da, bai. claro, zenik, ja, bilur barik itxena bezan, bueno, las de Dios. Bueno, oso ondo. Aitu? Disfrutetako. Exacto, eta, claro, Umiek ekarteko bakar. Hori. hombre, bai, ni liberazio bai emakumiek hori joeten da nien, Bai. Da, Maria Pi, da, ino zentzundonik regli edeko zunien harreman sexualak eukin ezkeru umerik ez tala eukiten. Bai, hori esaten da, bi pregunta Ja, guzure, nire goiku guzure. ere. A ver, are, esatzen kapelastegi. Bai. No, tranquilo. No, si la mujer está dando pecho, no tiene ese problema. Bai. Le ataca. Ba, gurien bai koinetik, ez baina aparte reglia zegoen eskero, Ba. harreman sexualak eukin eskero, ez tala gelditzen enbarazada. Horrez ez da. Ba, bueno, uste dut. badi, ke- Nik be esetz zango neuke. Baina, Ilekue darako eta gero ziklo menstrualak gero hasten da. Orduan, Bai, amaitute da orduen. Baina antza, ez erroneu da, baina A ber. antza, espermie barruen bisiliteke postu Bai, dozei hori egize egunetan. da. Bai, egun Bai. batzuk, bai, hori egize Boste da. dozei egunetan Bai. engendro Egize da. Bai, Hor Claro. dago arriskue. Hor dago arriskue. hori Bai. Claro, Hor da. zerregli edeko zun bitartien, suponietan da, zure uterue garbitzen dauela, Hori da. ez Bai. dauela preparaute, Ez dago hartzen, ez botaten dago dauela, onartzen. ez dauela onartzen, ez da? Bueno, ez dauela onartzen, eta zure obulue ez dala etorri ondino exacto. badiro Bai, uterora. hori da. Baina, klaro, hori akabetan dan momentuen bosteguneko edo badeko zu edo, ez dakiz Hor dago emateko beste- edeko hor zuen, dago bai. beste gauza bat. da bizen milardien espermi barruen Claro. badau, da Claro. bostegun induretan badau zuri edatornien, Zue ezagutuko zue batzuk deki igual regli egun bikue. Bai. Bai. Claro. Eta beste batzuk batzuk- 8 egun. Bakotzak super diferente Claro, deko. oso Bai, diferente. super diferente. Segunekue, Regularra, irregularra. esperma Claro. joeten da nien, da egoten Variante badan larri. honen beste denbora,
Ba, claro, que sartuko dala, enseguida, Bai, hombre. Bai. Bai. Osea, Baina horretana, mitu ekitzelak, Bai. pare bat liburutan edo topa bot gauza hori, esaten. Bai. Bai, esaten. Hori, 5 bat, 6 bat egunetan Bai, edo hori nik behi kezio, bai, bai, hori- astuko diot. bai. Hori Eta nik bai. hori, ez dala egize reglia zauzen bitartien zarila galditxuko enbarazada. Keba, badinotxu pasautzela kapelaztegik eta. Bai. Bueno, Bai, zezatea bien adibidez, letitize moten zauzen bitartien da. bai, eta ez. Nekez zauze, reglarik ez teko Bai. zunez, ez dala konsebiduko ume bat. Baina bai, ez da egia, ez da egia, ez. Ze badauz, bai, kasu eta neure familizan Bai, badauz. Ja. Osea, que... Eta pixkat jarraitzeko menopausia, zelan bizi izen dozu ezuek? Jo, niko zondo. Bai. Niko zondo. Nahiko regularra, 13 urte gazokin gona berrek die, 51 gazokin eban menopausizena zekerie. Eta egiz esan, ez minik, ez sofokorik, ez horretie sintoma Bai, geixen bai. entzuten. Oikuenak horrek Hori dira. da. Oikuenak. Ezebez, oso ondo, eta, bueno, ez dakit hor jazten die hormonak gitxi hau sortzen eta desgaztiek eukiten, edo, bueno, uste dut orain askoz kontrolaute dauela, askoz gehiago. Burdini eta... Bai. Regli bajatu jaten, esautzuet, 11 urtein Harin. eta aste betera. Ostras. Bai, Goiz. oso goiz. Bai. Eta gero, 35ekin, opero ninduen da, Hori da, regla barik. Claro. Baina sofokuek, Bai. dekeaz 65 urte, eta orain Jarraitzen dekeaz dabe. sofokuek. Bai, Itzelak eukiten du. Gero eta gitxi hau, baina itzelak sofokuek. Bestelan, buruko minek eta zezer, ez, sofokuek. Sofokuek. Bueno, itzelak. Hala. Batzuk, klaro, aldie, gorputzek etxura denez, Bai. takipa, funtzionatzen da bi hormonak horre. Gure kuadrillan, mejantza kuadrillan, eta ikusi duaz nik, Bai. batzuk, bueno, ganea, lasai egon ontxe, eta golpien atara abanikue, eta... Bai. Da, gero niretzako liberazioa itzela izan zara menopausia. Zirugia bidez izan zara, baina bardin da. Itzelezko Agurrileko. liberazio izan zara niretzako, benetan. Agur aurdun gelditzeko, Ardurie. azkenin hori zizien. Bai, hilekoen mine, zuek ez dozu minik eukin ala, hilekoen. Bai. Nik askorik ez, baina bai, akordetan az, igual egun baten iseten zan, Bai. zikerako egun, edo iseten zan, Bai. gehiago nekatu hau edo, Hori bai. Bai, egun txarra izaten da. Bai. Lehenengo Gogo barik. horregaz egote akordetan. Asko, eukiten eben regla, asko. Fuertie. Eta bai, Bai. esan dozune, eta buruko mine bebai Bai. itzela. Bai. Alan dabe, ez dakiz egaitik, ni sarri pentsau ze, klaro, hor botaten dozun odola, garbiketa sistema bat baino ez da, Bai. ez da Bai. gorputzeko sistema zirkulatorioen dauen odola, Mariapi. Ez. Ez dakiz egaitik Ez. makal sentidu bigarien. Ez dakit. Nik uste dut gehiago dela molestize bera barruko... Bai, hori da, ez da. Guztien molestize Hori bera. da. Ze, Hori da. bestela ez da gorputzeko sistemako odola galtzen dozu, herida baten moduan Bai. edo hori. Ordu ez da izegaitik. Berez, igual da, igual izenek ebe bai zati bat psikologiko ebe bai. Baita. Ze Bai. ikusten duzu, hainbeste odol galtzen duzule eta burua ebe bierra Bai. ikibatzute, onio Ja. txarra osaz. Ze jakingo bagendu igual, garbitze sistemien barruen sartzen dala hori, ba igual animaute gauz. Ze, claro, Bai, beste pertsepzio bat, inoz, hori da, inok ez dutzu esan zuri, baina eski hori pasau bideuzu garbitu zaitezan Bai. adibidez. Ja. Alderantziz. Hori izan da. Reglia zauz, ala, ego ziti zorla zaita, Bai, pausitez eta pizkat. pausaitez, Ero egon, zuiz tranquil, pizkaten bai, ziztara, bai, reglia bai, zauz, bai. ez dakizer. Bai, gaixo Hori tratamentu. da, orduen hori psikologikoa da. Hori da, Zartzen bai. txatzu buruan, eta daruzu hori. Gaixo baten tratamentu, eta Bai. guk, ni pentsetan dut, dozein personak, bueno, jakin ezkera, a ber, egun, ez da konparazio bat, baina, tripetatik txarto zauzenien edan alako, garbitute, komonetik urten besto zuetzen da. Benteko zu sintomia gaixo hori zauzena, eta
Ez, alderantziz da, zure gorputze inteligentie da, garbitzen dabil, zer kaltien bat indotzazu, betekadan bat edo alimentazio gehiagizko bat edo komenistana, eta berak erantzun egin dau, eta zautzu, ez, bota ingo dut. Bai. Eta, klaro, azten zara arduratzen, zer jandot, ez dakit zer egin jot, hau lan, komunetik urte marizazun, eta en cambio, da, gorputze inteligentie dala, eta bera dabilela, zukein ez dozun bier bat eiken, garbitasunekoe. Zelan interpretetan dozun, ni hola negoten azen postu ikenaz. Esaten dotzat nire buru erizaten dotzat, Cristina, zure gorputze funtzionetan da. Nire kasu nahi ez min bastante pasetan dut, esiot hartu elan, esiot. Azkenien joe, gabak loin barik, ama nire onduen ni lasaitzen, horrek lasaitzen beste adibidez. Bizkat, bada psikologiko ez ikitzen jasun modu, mine bada laguntza bat hor duen. Bai, afektibidade gehiago, dana dalakue, bai bida. Baina, esan bihotzezu zure burueri, ondo nau. Ze azkematen ziklo hori, da, eskillero garbitzen da. Eskillero da, ongi etorri bat esatien moduen barriro, eta barriro akoltsa, bakuna egiten da, barriro preparetan dau. Jo, nik hori pentsaute bakarri, baina, klaro, hori espadakizu. Espadeko zu visual, onartute hori. Baina hori da, azkematen da. Itzela da gure gorputzen, ni aluzineo egiten dut pentsaute bakarri, bai. Preparaute dau. Ume bat izen leiken, zehozer onartzeko, eta ganera pentsau biozu, ume hori benetan sortuko balitz, zuk hor, gero botaten dozun hori, haren janariz izango litike. Orduan, joeten da sendotzen dalako baten. Ez da sortu umerik eta orduan zaten da, bota ingot, barriz ingot. Hori da. Orduen, hori pentsaut esaten duzu, nire gorputze oso ondo funtzionetan da. Txapo. Eta minebe gitxi hau da. Bai, psikologikoa da asko. Psikologikoa da asko. Bai. Nik pizkatengo neuke, alderantziz, ni gure do jakin, zuek usten dozu gaztik izen da, gaur egunien informazioa haundia dauela jente hartien, ero ez horreri buruz. Bai, nik uste dut, oin badauela informazio gehiago, etxien jasotzen dugu gehiago. Etxien jasotzen dozu, liburuek. Eskolan bai, institutuen, berez jasotzen diolako formakuntza txikisek. Baina jarraitzen dau tabu izeten. Hori argi dau. Bai, ez ba? Bai, ez da hainbeste berba egiten edo lan. Osa, gero igual lagunen artien, baina orokorrien ez da berbarik egiten. Mutilien aurrien, reglias nau? Bueno, bai. Depende nok. Depende nor dauen onduen. Hori da. Bai. Onduen dauena ez da mutile donoski, da lagune. Hori da. Lagune bada, bai. Lagune bada normal esaten. A ber, gure sasoie mutilien aurrien, por favor. Ja, seguro. Ganera, Maria Pilar, akortanaz. Osa, nire bilurrizeten zan, honen useine, zebatzutan usein bat euken. Claro, bai. Useine? Bai. Karo, ezagutzute, nik redieukin abeni nire txino nio uri bezala egon bazarrezen, Osa, garbitasune be relatibo esan. Eta, bale, zu pentsa biozu orduko sasoien, nik amairu urte, hasta guztizen erropa bat edo bi erabiliko esan, dazte buruetako beste bat. Hori da beste kontu bat. Hori beste kontu bat da. Da hori etorten zanien, ondino gehiago kanbizau bizinen. Baina lau ordu iken bazen du nik astolan, eta klaroan, hombre, ja azkenerakoa dau, bizka ziketute, ero noberak ez dakit. Bai, desdeko ez dozu garbitzen, ez dozu aldatzen. Hori da. Jatan pasata hasi zanien, baina orduen kamisetan zainun. Historia hori iztot bizizen. Nik bai, baina, klaro, apurtxua gazti hau, gitxi izen dabe apurba gazti hauena. Hori da, tan pasata konpresak be erabili duzu, ez da? Bai, nik erabili duaz, bai. Baina, nik ez. Ikestu azer, erabilizi, ja, zazorretan izan. Oin berrogei urte. Eta kopa menstruala erabili duzu, bakizu zer dan? Nik zer dan bez. Entxundo zerbait, nik ez dut erabili. Nire
menopausiara llego nintzen erako kopa menstrualik hemen esan entzun behiten, ez da? Esan oferta hori egon, ez da? Oin entzun dut, badaki zer dan, desde luego, iruitxina eta askoz garbi jau edala. Bai. Iruitxina eta askoz Ekonomiku haue duda barik. Askoz komodu hau edala, eta askoz ekologikoa. Bai. Sortzen dien ondakin danak, pasada bat da, Ni, kontu egiten badugu. Eta, espliko iztezue. Tampazen modoko gauza bat sartzen dozune. Bai. A ber, sartzen kopa, suposatzen dut. Bai, kopa itxuradeko. Eta ara doie, hori da. Koloketan dozu justo vaginien barruen, uteruen urtekeran txuen, koloketan dozu. Tampoiek koloketan dan leku bardine. Ez doi uteruen barrure, uteruen kanpo kalda mentik agoaguen, koloketan dozu patxadas, atzamarrak edabili, patxadas. Hori da nik... Bai, hori da, nik erabiltzen dut eta holanda, alantzik da. Hori da, tan geratzen da, finkatute. Orduen, ara doie... Ara isurtzen die danak, odol dana bertan geratzen da. Plastikozko zerba da. Bai, kopa itxurako, Oin, nire hau pentsetan, kopa. Eta hori, egun guztizen, horrek ez dau kontakturik egiten praktikamente gorputzegaz. Antxe dau, goman o kopa horretan dau. Ez daiz tamaino ekingo dauen, baina ni pentsetan nau ni. Nik eukiten abezan, reglak, itzelak. Bai, niriek bai, eta ez da hau irauten. Eta dinot, ez da zelako kopi izango da, baina ez da itxartuko ziren. Depende. Harina ukambiau edo... Aldatu, txitu, garbitu eta barriro. Hori da. Ai, garbitu txitu. Claro, barriro. Txika, ez da ekonomiko da. Claro, 10 urte irauten dauz. Maria Pi, hiru bat badeko zuz, zut erabilgarri bertan zauzen lekun garbitzen da ezibiliteko, gorbe plastikozko poltsa baten sartu boltsara, uretan pasauta gero. Ze balio dau gitxi gora bera? Eta 5 euro inguru, eta 10, hortxe. Olakun bat, baina 10 urte? 10 urte, claro. Kalkuluekein. Kompresak, IVA pago biozu, 21, hori da beste kontu bat. Deretsu dauela. Hori da beste kontu bat. Premiazko gauza bat. Bai. Birutza. Bajatute dauela, ez da. Ez dut usten Kristina ondino. Ez dakit erabiliko da. Uste dut 110 dauela oin. Bai gero. Egozan 120 batien. Hemen 110 dauela. Uste dut, Naure dudatekeaz, Naure dudak. Bai, ez dakit ez ematin neongo dien, claro, gratis eskatzen dabiz. Lotxagarrize, bai, mostu biko Kristina. Gratis eskatzen. Gure regli bakarri mostu ez. Denpora bai, mostu biko ja. Bueno, bai. Etorriko gara urrengokoen. Bai. Beste harremanari buruz, harremanari buruz, eta menopausis eta gero zer. Zer, hori ba, ni ez hautzuet, liberazioa. Bai. Eta bizkat amaitzeko, igual, alduz ez bota zuek gomendio batzuk, ez dakit, ez? Gaur eguneko neska gaztioi zer? Bizibida tabu honetan? Neskari esan bizaki alkarregaz berbaiteko. Bata gazti erakutsi. Eskuela honitoria batan moduen. Gazti hauek, sarra hauek, gazti hauek eta gazti hauek pregunta. Egon bilitxike, Bai. Niretzako materia bat, eskolatan erotan adala be, bai. Bai. Da horre gauza guztizek asaltzeko, Bai. Berez, badau, baina ez dakite oso ondo lantzen dan, Ez que un niño bet tabu da. Bai, bada. Bai, bada. Irakaslie bera egunero gonbidabelako ikasliekin eta ez tabelako gure igual hainbeste urbildu, bai, karri espezialista bat. Hori da. Bai, hori egiten da. Ingles eskue, ero besti da torre moduen. Bai. Oin, etorten die institutuetara sexualitateko klasiek emoten eta bertan bai lantzen dabe bai hilekue eta esaltzetzu eselakoek dien tanpasak, kopak eta danak. Eta sexu harremanari buruz? Bai, horri bai. Oso ondo iruditzen. Nik usto gazti bidabiela, Hombre, oso importanti. Baina, Pilar, gu badakigu pasauteko, ni behintzat badakit. Ez zuri oso gazto komentaut ez dakit dakizun. Baina, ni badakit. Reglie eukin bineban sasoi, baina harinau, epertzi piketan hasi zaten, da tximeletak, bai. Orduen, horrek esan guri deu, eta hori da gorputza aldatzen doielako, eta reglie sortzeko buruek bialtzen da bezan hormonak, hasi esaten zure gorputze aldatzen dau, eta zure gorputzek regli ikendanien etorten baiatzu
ume bat eukiteko kapazidadie, esan gure dau, zure gorputzek eskatzen Bere dabela fusiona- sexu harreman Hori bape, da. bai. Eta orduen hasten di kilikilizek, eta masturbatako goguek, eta hori dana. Eta nik uste dut horri danak esplika hoen Bai. biela. Bai. Ez da izen hartu, Hori nik da. konfesa hoen jot masturbazioen. Zuk ez? Bueno, hori beste egun baterako itxiko. Bai. Baina Vale. zuri, Vale. Entzun, Bai. Eske, lagun egi guretzako esan, pekatu esan, abadi gana joen, eta abadik preguntitutxun, eta zema biderrez, eta hori geixin dozuen hori, bueno, argumentu, Bai? eta mutilek eta neskak, horrek argumentuek Les- entzunen ni bizaunkiaz. konfesetan junitzen, eskonduta gero, azkenekoz jesuitetan. Bueno, hori itxiko beste egun. Eitxiko burrena. Jesuitetan hau jatzen emiotzuen. Eta, zer da, gizonak eta bazelan indozu ondo, eta ez, ze klaro, zu, ez. Bueno, gizonak ez deko pekaturik. Ze premina deko, baina zu pekatu ez. Ez da, gu preminarik ez. Nik pekatue. Na nire gizonak ez. Preminie. Premine. Hori, Aia, hori apunta irraia. hori. No me ha pillado ni un confesionario a mí. Bai, Ya te digo. Joder, ja. Neupe kontuko, tupe urrengo kuen. Urrengo neupe kuen. kontuko. Vale, urrengo kuen. Vale. Vale. Entzuliok urrengo kuen Urrengo baten. keixau. Agur. Bueno, Ondo neskak. pasau dugu, eta agur. Da gure baduzu eseo zer preguntau, preguntau. Bai, hori. Bai. Holan jarraitu, Bai, Hombre. eskerrik asko Eskerrik benetan, asko etortzearen. Gorriarren. Bai. Etorkizune zuen gandau. Bai. Hombre, por favor. Ez ba, Gora Cristina. emakumiek. Hombre, Gora emakumiek. Gora emakumiek, por supuesto. Hombre, que sí. Hombre. Ederto neskak. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko.